Beraz, lehenik hori nolabait abandonatu dela edo jendearen borondatearen bitartez txertatzera, motibatzera abandonatu dela hizkuntza edo ez dakit esplikazioaren bitartez gauza batzuen pasarazten eta ara, askatasunaren zentzua bera ere pixkatu galtzen dela, azkenean ez diozu lege bati men egiten iruditzen zaizulako zilegi dela, baizik eta egiten duzulako beldu, zigorraren beldu jaren gatik. Hori lehenik, eta gero izan ziren beste batzuk ere, behar bada aipatzeko uste dut orain edatuko denez ere pase, txekto pasaporte hori publikoa egizibitzen duten gune guzietara. Bertako langileek ere beharko dutela, beraz, hori bete, baldintza horiek bete, beraz, jadanik, hor, orain lana ere sumetitua dela baldintza urren menpe, eta agian beste batzuk anazten dituztenak, agian etorriko zauzkit baina. Bai. Aldaketak alere banak diraz, eta bo, legeekin, hori ziz garaian aipatu gira hori Eneri Zabaletarekin, bo, egiten ditu joan dinak, eganen dugu, Biltzar Nazionala, Senadoaren artean, eta ba, prozesu hortan aldaketa batzuk ere emanak dira, ze egin zaizu hor ere ba, sein alagarri, edo ze zai patzen alko ginuke, justuki aldaketa batzuk izan dira, edo... Izan dira, eta agian izanen dira ere, Kontseilu Konstituzionalaren aintzinera doalako testua momentu egetan, azken testuarekin egin duzu bezala, pasatzen asambleatik senatura, eta gira momentu batean, nun ala ere senatuak nun markatu izan dena beti eskuindak bezala, ari den seinalatzen asamblea eganez eskubide zibil eta politikoen kontra badoala, eta, bo, ez dute egiten orain senatuaren alde lehokatu behar girenik, baina erakusteko ere asamblea bera nolako norabidea hartu duen, ze azkenean erabat sumititua ez, botere eksekutiboari, zeinak egiten dituen defentsa kontseilu batzuk, hartzen diren erabakiak amarnaka eta gero jausten dira eta zabaltzen diren ez. Hori eta beraz, Kontseilu Konstituzionalaren erabakiaren goitan gira gaur-gaurkoz, iduri luke, Frantzen Zumizek ditu argumentu batzuk pausatu, behar bada asendatze ziurtagiri horrena berritzen ikusia izanen dela, baina oroak ez dela, uste utere ez dela sobra esperantzari jarri behar, zagitzen dako azken aldean jarri dugu esperantz, hainbeste esperantza Kontseilu Konstituzionalaren gain, neok ez duen bozkatzen organo baten gain, eta finean hautatuak dira ere Kontseilu Konstituzionalaren baitakoak hautatuak dira senatua eta asamblea eta lehendakariaren ganik, ez da sobera espero izan behar ere joginatik.